Gizalegez, hondakinak murriztu eta sailkatzen ditugun herritarrok zigortzen egiten gaitu udal honek. Errauskailua ordaintzeko Pasaitarrok urtero 1,5 milioi euro ordaindu beharko ditugu, 2051 bitartean. Eta hau guztia errauskailuen osasunean sortzen dituzten arazoak aipatu ditu. Hori dela eta udal gobernuak herritarrekiko duen begirune ezaren aurrean, Pasaiako alkate Izaskun Gomez Bermeñori gai honen inguruan informazioa helarazteko eskatu diogu. Herritarrok isilean gordetzen dituzten erabakiak eta haien ondorioak ezagutzeko eskubidea dugu. Are gehiago, 35 urterako hipotekatuko gaituztela jakinda. Gure kontura egin nahi duten negozio horrek